maite mendi gurea. Gaur zutik lehen bezala paketoki lasaigarria Euskalan soro ederra Nekazari aurren jolasa Dengo munduari eusten Bueno, lehenengo irudiarekin hasiko nintzakek, ez? Hartu edozein herriko olan irudi zabal bat eta borratu baserriak eta zelaiak eta ikusi zer gertatzen zaigun, gehatzen zaigun. Produzioa behiek guataboz behi dauzkeu, eta hori oin txalak, gero gizendu eta gero erragite egiten saltzeitu. Okin bakarrik bizitzeko niko zaile dago, eta orduan, ni lehenengotik basaretik bizitzeko lehenengo hasi ginen behi jartzen da hortik mendikoz, da lanpostua bilan nuen fabrikan, da ala ematen dik fabrika eta baserri eramateko. Luis naiz, Luis Ibarguren Alberdi. Lakiola baserrikoa, lakiola handi baserrikoa. Bi arte egiten saltzen dut. Bat dago Zumarran, kooperatiba Legazpio saltzen dut, eta bestea Motrikon dago. Hemen pentsue galestigoa da, naturalagoa da baita, eta orduan hemen gizendutako txalak kostu gehiago, Hemengo txal gizentzek izaten basarri txikitan pentsue kantia undiken ez da biltzen. Hor zebaerotan da nola pentsue kantia unditan nola biltzen duen da kontrol nola ez da hon, prezio merketxoago biltzen du, eta hori kompetitzik ez da. Gertatea hori, hengo krisis honekin jendeek askotan prezio eta gehiago juten da, kalidadea baino. Bueno, hemen azken baten kalitateko produktu bat ateratzea da gure nahia. Dauzkagu erle batzuk ekologikoan, ezti ekologikoa produzitzeko, bai? Eta beste batzuk dauzkagu labelaren barruan. Bani Josune Epelde naiz, eta hau Aikurrerle museoa da. Eta museo hau azken baten familiko proiektu bat izan da. Eta hemen erlezainak izatetik aparte, museo honetan erleen bizitza erakusten dugu, kontatzen dugu, eta pixkat baita ere gure produzioak nundi datozen, nun produzitzen dugun. Eta gehienak datoz pixkak eskatuta, beldurtuta, ze izango tedan, eta nazka puntu batekin, eta gero irteeran beste kontzeptu batekin datoz, irtetzen dira. Ikusten dute eztia, ez dela potean sartuta eta ze kosta dan aurretik, bai erlei ze kosta zaien, bai erlezainari ze kosta zaion, eta gero horren atzetik egon daitekeen kalitatea, kontrola, hori dena konturatzen geha hemendik pasa ondoren. Eguraldiaren arabera, loraldiak pasa daitezke batetxo ere egin gabe, eta eguraldi ona egiten duenean erleak lana irtengo da eta lana egingo du. Orduan guk ez dakigu inoiz zenbat ezti izango dugun eta ez da ze ezti mota izango dugun ere. Nire lanbidea orain nekazaritza baratzagintza da, irailetik aurrera hasi gara kontsumo taldeko proiektu honekin.
Bueno, nire izena Gorkain Urritegi Lasa da, Legazpin bizi naiz, eta nire baserria San Miguel baserria da. Tegi arte auzon dagoen San Miguel baserria. Idoia Garde naiz, Legazpikoa naiz bertakoa, eta bezero bezala hasi nintzen hasieratikan, gai honek beti interesatu izan ditelako, ikusi izan dut beste herritan zegoela, eta neukan gogoa hemen eukitzeko. Kontsumo taldea sortu zanen bezeroak, Legazpiko bezeroak elkartu zian, eta nolabait beraiek behar zuten pertsona bat ekologikon produzituko zona. Bai, ekoizle auki baino lehen kontsumitzaile desente bildu ginen, eta lanean jarri ginen ekoizle bila, behintzat lurrak bilatzen gero norbaitek hori landuko tezun, edo horrelako zerbait, eta hasieraten kanpoko jendea topatu genuen, eta gero poliki-poliki herrikoak ere animatu dira. Azkenen kontsumo taldeen badaude, jende heldu ere badago, baina gehiena jende gaztea da. Eta egia da, azken aldi honetan jende gaztea asko kontzientziatuta dagoela, bere semelea produktu naturala eman egitela azteako garaien, bere garaien gure gurasok intzuten bezala azoka junez. Arrazoiak diela gehien bat, zuk sentitzen dezun hori, ez? Zuk behar dezu, nik behintzat beti kontsumitu izan dute ekologikoa, beti obaratzekoa edo denda junezko ekologikoa. Legazpin ez geneukan, hasieran, ni ordiziaino juten nintzen erostea, gero hasi zien hemengo denda batzuk ekartzen, eta aukera ematen dizuten ekologikoa eta gaina bertakoa, ez, esatezu hori askoz jasangarrigoa da, ez dezu kamioi behar ekartzeko, ez dezu ezer gehiago behar, orduan. Produktu hobea, azkenen ekologiko ni iten dana, bai. Eta guk hori nabaritu dugu. Ekologiko nitzen dana azkenen naturalagoa dala. Prezioari bakarrik ez zaio begiratu behar. Azkenen eta nahi taldeen esan diate asko nabaritzen dela produktu konbentzionaletik ekologikora dagoen saltoa. Ez dakate zer ikusik. Gehienak, ez dakate, ensaladan batez gehien zaporea gehien nabaritzen den hortan asko nabaritzen da. Azkenen jendek asko baloratzen duena da zein ezaguna izatea ekoizten dona. Zeinek egiten don, nola egiten don, eta gehien bat ikustea, beha egiten nahi dena ni konsumitzen nahi naiz. Beak ikustea seguridade bat ematen diozula. Ez gabitz ekartzen Marruekosetik leka batzuk edo bidai horiek aurrezten nahi geha, eta gaina ekologikoa izan da, produktu kimiko hori gabe, zalantzei gabe asko hobeto da. Gure lanbidea da, dauzkagu esnebeiak eta ardik, eta egiten duena da esnea transformatu, pasteurizatu eta saldu. Ni naiz Iñaki Sasieta, Urretxuko Agerre baserrikoa. Da esplotazio txiki bat, esango genduke. Ni oindala 24 urte hasi nintzen ja serioski tema honetan lanen. Eta gurasokin batean, nire aitatan ere amata ni, eta gero oindala, ez dakit, 8 bat urtetiko nire nahia ere hemen gurekin batea dago. Nola produktu nahiko epe motzeko produktu badan, ezin da sekulako radio eman, eta saltzen dugu Urretxu Zumarra, Lehazpi, eta gero juten geha baita Ormaiztegiko denda pare bat edo ere egiten ditugu. Hori azkenen norberak egin behar du horre lan komerzial bat nire ustez. Jendei esplikatuz gure produktua beste erabateko produktua dela, produktu fresko bat dela, ez dela supermerkatun bilatu dezakegun esne bat bezalakoa, hau da UHT esnea, epe luzeko esne hori ez dela. Supermerkatun daunan kontra ez dauket ezer, baina esan egitena da tratamentua oso desberdina da. Ura da UHT esaten dena, tratamentua askoz ere gogorragoa da, temperatura askoz haundigon egiten da, 150 gradu inguruan, eta pasteurizazioa da askoz ere temperatura bajugoan, 90 gradu inguruan. Orduan da, freskotasuna eta beste kalidade berme batzuk emateko modua dauka pasteurizatuk bestearekiko. Bi eginkizun edo bi jarduera nagusi zueko, bata nekazaritza aldetik fruta zaintza, beste aldetik barruan esan zaiki hau, ogigintza. Orduan ogigintza, bai bat eta bai bestea biak ekologikoak. Batipat jateko sagarrak, udareak ere bai, kibik, aranak eta bestetatik ere zertxo bai baita ere.
eta kalibrea ematen ez duenakin, eta igual hainbesterainoko aprezio ez duten baridadekin eta zuku egiten dio. Eta ja, hirugarren hanka izango duke beste aktibidade bat eskolako umeek eta jende helduen bisitak, Aristizabal baserrian gaudek, neurea Xabi Akizu eta emazterena Marilu Gardoki. Ni goratzen nauk lehendabiziko aldiz joan ginenean Zumarrako plazara, eta jende harrituta geldituan guk eramaten genuen ogiarekin. Ogi beltza, gerra ondorengo ogia, eta nahiko txasko hartu ginean lehenengo egunean. Ogia erdikin bueltatu ginelako. Gaur egun egoera diferenteanek, gaur egun alderantziz ezartzeikio, ez? Ogi gehiago egin genezakek, ezin diegu gehiago egin, baina jendearen eskaria bai asko handiagoa dela. Hemen Zumarra Gaurretxu Legazpin, batzuk zuzenean geuk saltzen zitu hau, beste batzuk dendatan, belar dendatan, produktu ekologikoa saltzen dituen denda baten ere bai, Urretxun, eta gero jende bertara etortzen da baita ere erostera. 10 urteetan, lehendabiziko 10 urteetan, bakarrik, nolabait baserritik, nekazaritzatik eta bizi ginoztean, ez? Eta posible dek, baina diru ateatzeko zaila dek lehengo bizimodu bat bezala, ez? Baina gero ikusi genien guretzako behintzat eta daukagun lur eremuekin eta baliabideekin bakarrik nekazaritzatik guretzako ezinezkoa zela. Da, kontu da, izan behar dio baita ere gu kanpotik etorri garela. Orduan, ikastea ere beste gauza badek baita ere pendiente dagoena eta beti zerbait dagoena ikasten. Eta horri ere denbora eman behar zaiok. Orduan, erabaki genien garai hartan, baserritik bizitzea, baina ez bakarrik nekazaritzatik baizik eta baserriak eman dezaken beste gauza batzuetatik. Gure ekoizpena da arditik etortzen dena, bai arkumak, gazta gehien bat, gazta dedikatzen geha eta horrei esker bizi geha, eta baita esnea saltzen dugu parte bat bai poltsatan, eta beste parte bat jundan urtean hasi ginen zentralea krisi honegatik salmentak asko jetxi di eta pixka salduen dugu zentralea baita. Nire izena Asier da, Asier Osinalde, Zumarran jaioa, baina Gabiri etorri nintzen da Bastarrika baserrin nabil oin beharren, lanen. Esan biloke gare hemen lanen, orduan zailago da, zati gure diru iturri bakarra baserri da, orduan nahiko ondo mantentzen geha, baina bere zailtasunakin. Gehien bat etxetik eta gero arategi eta olakotan saltzen dugu, eta feritan bai. Esan nahiko harrera polita daukeula, oin arte behintzat urtekoa saldu izan dugu. Produktu begoa, kanpone oso onak eitxeitue. Baina nik ez dakit nola egiten dituzten kanpoko produktuak. Nik hemengo produktua bakizkit nola egiten duten. Jendek baki nola lan egiten duen. Eta ez baldin baki jun egiten naiz, jun egin daiket berta ikustea nola egiten duten behaien lana eta nola ikusten duten dana. Nik uste eta etortzen den bezeroa, gehiena badakite ze produktu erabiltzen deun eta eskertzen dute. Azelgak, porru, koliflora, azalorea, arrautzak ere bai, tipola, baratxurik, ogi ere hemen okina daukagu eta behai erosten diogu, naiz beste toki batzutatik ere ekarri. Aragi ere hemengoa da. Pepi Urreta Bizkaia leunda, eta hau da itsasoko ostatuen. Juanma Hurtado, cocinero del restaurante que había. Estamos en Zumárraga. Hacemos una cocina, pienso que más o menos tradicional, con ciertos toques un poco, si quieres, modernos, o llámalo como te parezca, cambiando densidad de salsas, utilizando otras técnicas, pero la base es una cocina de toda la vida. Bueno, yo creo que sí. Creo que hay buenos productores de, por ejemplo, pan, leche, miel, verduras. Pienso que sí. Zergatik, sinisten delako hortan, pentsatzen dut hemengo produktua oso ona dela, freskoa, eta
hartu sorotik eta seitunek hartzen duelako. Osea, ordu bete edo egun bat pasatzen dola hemen, eta gero berriroia plateran dago. Pues sí, gracias a la suerte mi padre tiene una huerta y casi todo cojo de ahí, lo que es de temporada, vamos. Luego te tienes que abastecer de otros productos, como son ahora las alcachofas, los cardos y otras cosas que coges de fuera, pero ahora mismo la berza, coliflor, yo que sé, remolacha, puerros, le quito al padre. Pentsatzen dut, gauza, produktu freskoa dela, goxoa baita ere, merezi dula naiz lagun geixo hartu, eta bitarten baita ere, baserritarrai laguntzen diogu eta ilusio pixkat egiten diogu segi dezaten lana egiten, batzan. Hemen egiten deuna da intxaur landaketa bat daukagu eta hori zaindu eta gero bildu eta hori saltzen. Azkeneko urteek pixka raro gizen dira eta pixkat gutxigo, zerbait gutxigo. Aurten udaberri oso arraroa endo, euri asko eta horrek frutu asko galdu erazi du eta zerbait gutxigo izen da. Ni Jose Lizarralde naiz, Agerre baserrikoa, Zumarrako Agerre baserrikoa. Bai, oso harrera ona dauka, Saiatze gea, dana egiten dugu, dana ondo sailkatu eta garritu eta txar guzti kendu eta era ekologikoan gaina sartu ginen, pixkat filosofikatik edo gauza natural da egiteagatik eta oso harrera ona dauka. Gehien bat etxetik saltzen dugu. Jendea etortzen da, gehiena hemendik. Gero denda matzu ere bai eta jatetxe mati ere bai, baina gehiena hemendik saltzen dugu, etxeen bertatik. Adibidez, sasoi honetan egutzen ditu bertako produktuak, ogia egutzen dugu astean 3-4 egunetan, Berroeta baserriko ogie. Gero baita egutzen dugu eztia, Aikur Erle Museokoa. Baita egutzen dugu ardi esnea, kasu honetan, sasoi honetan Urrutxuko Agerre baserrikoa. Baita egutzen ditugu adibidez membrilloak hemen Urzabal eta baserrikoa. Eta gero egutzen dugu, baina tarteka izaten da adibidez intxaurrak, gaztak adibidez, baita ere saltzen ditugu adibidez beste batzuen artean Gabiriko Bastarrikako gazta eta Ezkioko Berroetako gazta baita ere. Gure familiko arategian gaude. Dudik ez dago, jendeak bai guk saltzen dituen bertako produktuekin oso gustoa dagoela eta gaina jendeak eskaera bat izaten du horrekiko. Gertatzen dena da, nire irudiziz bintzet, askotan izan daiteke eskaera gehiago eskaintza baino. Jendeak badaki normalean bertako produktua izaten dela bintzet kalitate gehiagokoa edo bintzet produktoreak gehiago zaintzen dola produktu hori, ez? Nik uste hori bezeroak badakiela eta eskatu izaten du horregatik. Bai, Bertatik Bertara proiektua Urretxuko udaletxeko nekazaritza batzordean du hazia, han bertan parte hartze prozesu bat martxan jarri zuten eta bertako batzorde hortatik atera zen gogo edo nahi bat non bertako produktuen bai salmenta, ekoizpena eta merkaturatzea herritarrei helbideratu eta gerturatzea bilatzen zuen proiektu bat martxan jartzeko ikusi zen nahia edo behar hori. Eta handik hasi zen ura, Goimen eskualdeko landa garapen agentzira eraman zen proiektua, eta han zabaldu zen inguruko 6 herrietara. Zumarraga, Urretxu, Legazpi, Gabiri, Ormaiztegi eta Ezkio itsasora. Ni Gariko Itzaizta etxaniz naiz, Ezkio itsasoko alkatea, eta Bertatik Bertara proiektu honetan ordezkari politiko gisa nabil. Hombre, Bertatik Bertara proiektua hasiera da. Hombre, ondo dago, bezike hasiera guztik die bezala neko zailek. Helburua garbia da, helburua azken finean da ekoizleak eta kontsumitzaileak elkar ezagutzea eta azken finean kontsumitzaileak eskualdean ekoiztutako produktu horien berri zehatz, garbi eta gardena izatea. Eta ondio denbora gutxi damarreu eta igual jendeak ondio ez du esatena jendeak
eroslek, eroslek ondio ez daki igual ondo puntu guztik ikusten, nun zer da hon, da gauzoiek ondio martxa hartu arte poliki egin behar dira. Bertako gauzak, lehenengo, bertan jan behar dira, ez badira hemen erosten dara, beste leku jatea zen lizke bai. Beharrezkoa zen. Azkenen baserritarrak hori faltan botatzen do, beretaz inor ez dela akordatzen eta entitate publiko bat gutxiago. Orduan, publizitatze hori eta baserritarra kontsumitzailengana hurbiltze hori beharrezkoa zen. Eta esan behar dena da, jendek desinformazio handia dauka, ez? Jendek ez daki, hemen Urretxun, Zumarran, Legazpin, ingurutan ze egiten den. Orduan, behintzat adirazi, nun zer egiten den, ze ekoizten deun eta ze puntutan ekoizten den ura saltzen den, nun saltzen den, ez? El proyecto me parece interesante. Ahora, el problema hoy en día quizás sea la lucha de precios que hay. Y tal y como anda todo, no lo sé yo hasta qué punto la gente tire por un lado o tire por otro. Muchas veces yo creo que hay gente que deja la calidad de lado y simplemente busca abaratar costes o lo que sea, tanto en la economía doméstica como en restaurantes. Nik iritzi hona dauket, iruditzezat azkenen gaur egunean bizitza dagoen bezala nahiko landala eta iruditzezat, bertako produktua beti ere bultzatzea interesgarria dela eta gaina iruditzat jendeak hori estimatzen dola, ez? Azkenean bukaerako produktu hori estimatzen dola. Oso interesgarria bertako produktorentzat. Ze, guk eginda daukagu bidetxo bat. Guk urte asko daramagu estiarekin, estia saltzen, baina askotan ez dakizu zure produktu hori nun eskaini, edo nola eskaini. Orduan, holako zerbait antolatuta egotea oso interesgarria bertako produktorentzat. Eta askotan igual ekologiko etiketa bai dauka, baina esatezu ez da bain garaiko produktua, nondik ekarriko dute eta pixka zalantzan gehatzen zea. Eta bain ju naiz denda batetara adibidez fruterira eta ikusi bertarako sei bat esatezu bitu, badakite hemengoa dela eta gustorago kontsumitzen duzu. Jo, ni benetan postuta neok eta harrituta ere, bai, era berean, ez? Aurreko bilera baten, alkate bereiek nolabait konbokatuta eta deituta joan ginuzten bilera batera. Hori inoiz ez ikusi. Dolako iniziatibak onak irutze ezkit, eta kasu honetan balin bada pixkat baserritarren bizimodua sustatzeko eta azkenean ingurua gure herriak eta gure herritako jendea pixkat berbizteko eta horrela iruditzat ondo dela eta iruditzat jendeak baita ere hortaz badakila eta estimatzen dola. Bai, lehenengo eskaintza bat egon behar du, ezta? Eskaera ere bai, baina lehenengo eskaintza bat egon behar du, dendari aldetik, badaukagu hemengo produktua, baina naturalena dan bezala, bertakoa, bertan saltzea, ezta? Conocer, sí, igual tampoco no llega, sabes lo que hay, pero igual no llega, por ejemplo, no sé qué productores de verduras te llegan aquí, porque tampoco me he preocupado. Azken baten, dendaria ere kontzientziatu behar da, ez jendea bakarrik. Gero, dendaria tarteko hori ez baldin bada involukratzen, azkenean hor utxune badago, ezta? Hor sare bat sortzea eta dendaria ere interesatzea, bertako produktu hori ukitzea mostradorean, gertu, bistan, hori oso garrantzitsua da. Ez da helburua, lehen esan dut bezala, ez dakit noa jutea. Kapazitatea bai, gehiona bai, baina helburua izango litzeke herrin bertan bezero gehiago lortzea. Importantea dekori, oso importantea, azkenean baserria ez dik baserritarrak bakarrik jasoko, ez. Baserritarrak tek baserria zaintzeko arduradik, baina benetan jasotzea denoi tokatzen zaio, administrazioari eta konsumitzaileari. Bereik parte hartu ezik, orain dauden egoerara geratzen gaituk, ez? Herri bakoitzean bataz beste 5-6 baserri bertatik bizi direnak. Eta herri bakoitzean zenbat denda, zenbat taberna, zenbat eta guzti horrentzako dirua zeok eta bertan produzitu daiteken janariarentzako etzeo diruik.
bazirudi janarietan gastatzea alperrik gastatzea dela. Eta doblea ordaindu zeikio kotxe bat, eta gero janarietan aurreratzen haitu. Bueno, orain arte lehen pausoak besterik ez ditugu eman, aurkezpen bat egin genuen Gabiriko Baztarrika baserrian, aurkezpen ofiziala esan liteke, baina egia da bien bitartean eltze edo sukalde lanean gabiltzala buru-belarri, sektore edo azpisektore desberdinetako aktore guztiekin hitz eginaz, interesa garbi ikusten da egon badagoela, interesa gainea handia, eta naiz eta horrelako lanketak zailak izaten diren, aktore askoren arteko lan trukaketa hori askotan astuna izaten delako, garbi dago lanerako gogoa dagoela eta hortan dihardugula. Ez behintzat, konsientziazio prozesu hori dek ikustea. Ni jendei horregatik esateiet, hona etortzeko, etorri etxean. Zuk ikusi nire produktuan nola egiten. Gero ez baldin batzue eosi nahi ez eosi, baina etorri ikustea nola egiten deun. Ikustea, ikastea, eta hortik bakoitzak hartzea bere erabakiak. Baina askoten erabaki asko hartzen diau, eta eguneroko erabakiak ez, ogia erosterakoan, fruta erosterakoan, esnea, gazta, arrautzak, oliasko erosterakoan, ez diau ezagutzarik. Jendei bai erakutsi bartzaiola hemengo produktua pixka jaten erakutsi bartzaio, ezta? Beti juten gara supermerkatutara eta aurren ikusten duguna hartzen dugu eta askotan ez dugu pentsatzen janda gero. Pentsatzen dugu, erosi izan bano, baina... Ne ustez supermerkatu horiek hori juten dira prezio botatzea, azken finen. Eta prezioak hemengo haragikin prezioa ez dago botatzik. Azken finen hor kanpoko haragi, bota behar du prezioekin. Nik ustat, kompetizio edo kompetentzi desberdina dela, hau da, supermerkatu handiek bestera baten lan edutu dute, askoz ere salmenta handiago dituzte, erostetako gaian baita ere erosten dute askoz ere kantitate handiagotan, eta gurea izaten da, edo saiatzen gai izaten, adibidez, produktua pixkat bereizten, pixkat produktu egokiago bat, edo bintzet kalitate mailan saiatzen gea produktu egoki bat hartzen, janariarekin gure osasuna jartzen dio jokon, eta bestaldetik baita ere lurraren osasuna, eta paisaia, eta guzti hori. Orduan, iruditzen zaiak hortaz konturatzen garenean, besterik gabe gu desberdin jokatuko dugula. Kotxea, normaltxoagoa erosi, eskastxoagoa edo erosi, eta janaria berriz benetan baloratu bere zer den hortan. Eta azkenen, bezeroak jakin dezan, agian suertatu lehikela pixkat supermerkatu handiekin konparatuta prezioz garestixoago baino, seguramente egokiagoa. Eta orduan, jendek nola promozio eta jartzen dituen daut, eta bestie, orduan hemengo haragien etzako supermerkatutan saltzeko jendek lehenean kontzientzia berdo, dala gauza perezi bat bezala dala hemengo haragie. Ezin dala hor kanpoko haragi konpetitu. Haragi bezala. Kalidade bezala, hemengo haragi hobea da. Ni nahi odet behintzat bertako denda txikitan gehiago finkatu. Haundik beti egongo dio hor, eta beti kenduko dio igual, zea genero pixkat. Baina ni uste detena da, eta jendek erosteko errezago dula bertan etxetik 100 metroa dauken denda batea jun, hipermerkatu handi batea jutea baino. Bai, nik erosi beharko lukena baino, nik uste dut jendeak gustoz erosi behar duela. Konbentzimentuz, baina bere konbentzimentuz egin behar duela, ez? Eta gaur egun behar bada, esango nikek komodidadez eta jotzen dela gaurko erosketa motatara. Egunero behar dezun gauza behintzat, bertan daukezun zure launa die gaina, ez zaunak die, bestek ez dakizu zein dienen hausik. Nik uste ipini egiten dituztela, olako kalitateko produktuak, baina nik uste gehiago egiten dutela propaganda bezala, ez da. Bestea errezago saltzen da olako denda hundita. Aprobetxatzen dute gure izena, gu daukeun izen ona, gure imagina, gure irudi bertako irudioi erabiltzen dute jendea erakartzeko. Gauza merkea, kalitatea ez da inbeste baloratzen. Orduan ez dakit oso tokia proposa diran
olako produktuentzat. Baina gero ikusten duguna da, gure produktua jartzen dutela prezio baten oso altun beste genero merke bat saltzeko. Komoditateak balore bat, baina iruditzen zaiak bere neurrian duela bere balorea. Orduan beste balore batzuk hori, osasuna, ingurunea, ezagunetik ezagunera tratu hori. Kanpokoa izan daiken ere baino asko zeubegoa, baina ez dakit nola induen, ze bota dien, ze zerraro bota dien ez dakit. Eta bertako ire emate zaio, bertan gelditzen da dirua, ez da gelditzen produzio handi multinazional jabe batzun eskutan diru hori, diru apur hori ere gelditzen da hemengon eskuetan. Azken finean, horko zebaerotan sartzen duen pentsuk eta sartzen duen, pentsukin sartzen duen beste produktu batzuk eta jendek hori kontzitzio berdo. Eta gero hori kontzitziotekon, gero jungo litzekek supermerkatuta beste salmenta o beste salmenta tipo bat jartzea supermerkatuta. Baina gero, lehenengo jenberdik jendek, nire ustez. Gehiago interesatzen dek orokorrean jendearengan oporrak edo kotxe handi bat erostea edo garesti erostea janarietan gastatzea baina. El consumo en el pueblo siempre será más interesante que si vamos fuera tanto a comer como a gastar. Gaur egun, nik uste jendeak nahi du asko eta merke, bai. Orduan, kalitateko produktu batek atzetik lan handia dauka, lana egiteko modua, eta horrek kostu bat dauka. Si consumimos de aquí, de los comercios de aquí, si consumimos de los productores de aquí, si dejamos el dinero en los bares, restaurantes de aquí, pues igual entre todos podemos hacer algo. Orduan, guretzako importantea dek ikustea, ikastea, sentitzea hori, norberak ikusiz eta eginez. Bueno, lehenengo irudiarekin hasiko nintzakek, ez? Hartu edozein herriko irudi zabal bat, eta borratu baserriak, eta zelaiak, eta ikusi zer gertatzen zaigun, gehatzen zaigun. Behan fabrikak, etxea pilatuta, trena, autobia, autopista, historia guzti horiek, eta goian pinua, baso itxia, sasiak. Bueno, hori dek herri baten animaren ispilua. Alderantziz, dibujatu baserri gehiago, dibujatu baso anitzagoak, dibujatu jendea, umeak inguru hortan. Eta horrek konpentsatu dezala behan, askotan beharrezkoa den txikizio hori, beharrezkoa edo, ezinbestekoa edo ez, txikizio hori konpentsatu baita ere beste guzti horrekin.